Zimat urolardian proiektuek eskualdeko ikasliek zimat gaitasunetan trebatzi edo helburu eta zimat gaitasunetan bere gain hartzen dute zientzia, ingenieritza, matematika, arteak eta teknologia eta ikaslie bere ikasketa prozesuko protagonista egiten du. Bai? Honetarako ikasliek ikasturtien zehar proiektu ezberdinak lantzen dituzte eta proiektu horiek lantzeko orduan erabiltzen den ikasketa metodue, arazoetan oinarritutako ikasketa metodue edo metodo zientifiko izen hori da. Proiektu eskualdeko ikastetxeekin elkarlanin lantzen da eta eskualdeko ikasliena bideratzen da proiektua. Bereziki, DBH bat eta batxiller 2 maila arteko ikasliekin garatzen dira proiektu. Proiektuek 3 oinarri nagusi ditu. Batetik irakasliei zimat arloen proiektun gidaritzako esperimentazio aukeri eskaini nahi zaioe, zentzu hortan esperientzien elkartruke biderauteko saioek ospatzen ditugu edota beharrezko formakuntza eskaintzen da. Bigarren puntuen eskualdeko ikasliei zimat arloko profesionala ezberdinekin hartu emanak izateko aukeri eskaintzen zaie eta hauen egunerokotasuna ezagutzeko aukera hori eskaintzen zaie. Eta hirugarrengo puntue berriz, ikasturte amaieran, ikasturtien zehar landutako proiektuek balioen ipini eta sozializatzeko urolardiko zientzia eta teknologia azoka ospatzen da.